Eta pornografiaren inguruan, noiz kontsumitzen hasi zineten, eta zer hasi zineten kontsumitzen? Niko goratzen lehenengo aldi hori, izan zala lagunek edo kuadrillakoak WhatsAppez bidalitako bideo bat, pornografia bideo bat, gizon baten eta emakumeen arteko erlazioak, gainez oso bideo nahiko violentua zan. Bueno, eske pornografia en sí antzerki bat da, dana. Hori obvio, osea, creo que horren arazoa da, gaur egun, harreman sexual gehienak pornoarekin zerikusia daukate eta hori kriston arriskua daukadela. Osea, gehien bilatzen den gaia pornografian bortxaketak dira. Azkenean nik ustut jakin behar dugula bereizten pornografia eta realitatea, gauza bat da fikzioa nik montatzen duena buruan, baina gero errespetua egon behar da jende guztiarekiko bizitzako alor guztietan. Niri asko mozkeatzen didan gauza bat dela, da lotu dugula emakumearen sexualitatea edo plazerra minarekin. Onartuta daukagu sozietate moduan, gizarte moduan, onartuta daukagu emakumezkoek sufritu egin behar dugula lehenengo aldia. Bai, eske beti, perder la virginidad duele, eta niri pertsonalketzian minek egin. Niri bai, baina, eta gehienezkoi bai, baina eske agian pentsatu behar duguna da, agian lehenengo aldia, osea, lehenengo harreman sexualak eukitzen dituzunean, agian ez da beharrezkoa penetraziorik egotea. Ez dakit, zuretzat mingarria izan zen zure lehenengo aldia? Ez. Fizikoki, eta zuretzat segurazki ez. Eta emozionalki hori nola bizi duzuen? Hau da. Ni super fatal. Hori ez, momentu batzuetan harreman bat izaten ari zara, ez? Eta mina egiten dizuten nola bait, zelan zoaz etxera horrelako esperientzia bat bizi ondoren. Nik baditut modu asko ez etxezateko. Eta batzutan ez da beharrezkoa ez etxezatea. Eta batzutan beldurra edo presioa sentitu dezakezu eta geratu zaitezken plan hor, eta gian besteak pentsatu beharko luke, ostia, no está komoda, baina ez dute pentsatzen. Ez ezatea ez da bakarrik ez esatea. Ilargizuk nola bizi duzu horrelako esperientzia bat izatea? Bikotean zaudenean ere gertatzen da. Claro. Esaten dezu, bale, orain igual esaten dut ezetz, eta nik zeingo dut, osea, igual usten nau, badakazu beldurra esateko ez dut nahi, eta kasualidadea justo bikote heterosexual batean edo. Hau ez da gertatu emakumezkoekin. Hortan bazitzen duten plan diferentzia ezberdintasuna, en plan emakume batekin hau ez da gertatzen. Osea, ez da gertatu, agian gertalike, baina ez da gertatu. Ander, zure kasuan, konsentimenduaren kasua eta... Nik uste kasu hauetan askotan, hain barneratuta dakaula gizonezkoak harremanetan, erlazio sexualetan gure plazerra lortu behar deula, eta ez duela jartzen fokoa gure bikotegidean harremanean, bilatzen dula hori. Osea, guk hasi eta guk bukatu, eta askotan gizonak ez konturatzen. Nik uste... Ez arete konturatzen edo ez arete konturatu nahi? Kaldera hona da. Ez dakit, nik uste, pentsatu nahi nuke, hasiera baten hain barneratu da gaula ez gala konturatzen, eta pentsatzeet, adiez nik hola bizi izan dut, urdiak aurrea junala, eta harreman desberdinak ugitzen junala, hori aldatzen jute zehala, eta azkenean, zure harremanak askotan komunikazioan oinarritzen dituzula.